saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Sustatu txanda kantoratzeko itentugu talde txikiek, eta gero irukoak edola, eta gero talde horiek batuzte haien orduek. Eta orden, adibidez, talde batek badu ameketaik, ordu bat akartio, eta hora. Neri gehien gustatzen zaiten momentu, inkigarriena, iretzen zait,
zikiro ondoan, pues, sortzen den kantu giro edo denak dantzatzen nahi garenean, eta hori nire irutzen zaitu egiten, herri guztiera horako elkartu eta... Pues, zikiro gune, erran duten bezala gehien gustatzen zaitena da, eta nire ustez zikiroa eguko egitena da. Pues neri pie gustatzen zaizkit, azkenean egunez pues bestak dire diferentea, gau ez azkenean gehienak berdinek dire, baina bueno, azkenean astez dara egunez, baina aktizu gau ez, dena juntatzen da eta...
Thank you.
Atxaldun elbete! Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.